tresnaz osagonaz kanpoan, eta iritsi zaigunean emezua bosterrietan, gara korrika kotxeekin, dablan eruna errekaldera, eta ja, zegoen jendea ja osoan, eta iritsi gara rotondara ino, eta ja, ba, zegoen hor fula pillo, kakordonauta, beltzak eta guzti, eta ezin izan dugu gehiago hurbildu. Hortik gero, egon gara hor pizkatentzioa markatzen, ba, jendea gauza handirik ez egin zezan, eta behintzat tranquilitatea mantentzen. Baina beraiek ez dute izan nahi interlokuziorik, esan dugu joan da gure abokatua, esan dugu, bueno, jo ninaz zera abokatua, hitz egin dezaket beraien alde, eta ez dakize, eta jipoitu egin dute abokatua. Eta gero, austean eskatu egin dute interlokuzio bat, eta esan dugu, ez dakite azkenean eman diegun edo ez. Eta hori justo horren ondoren, kargatzen hasi dira, ze jendea etortzen hasia zan, eta kargatu dute, ez dakitzen bat aldiz, pilo, baina ez dute etzi jendea ia auzotik edo plazatik kanpo zegoen arte. Eta horrek iraun egin dau bi ordu edo, eta izan dit, oza, medioek dinote, ez dala zauririk egon, zauriturik egon, nik ezagutzen ditut iruz palau, ni barne, eta atxilotu izan dira hogeita, ez hogeita hamar uste dut izan dira azkenean, zazpi kanpoan eta hogeita hiru barruan. Ez dakit, gure inpresioa, ba, bortizkeri polizial itzela. Ez dugu, ez genuen uste alakorik izango zenik, gainera gauzen denboraldian, aro berri honetan, dioten ez, batzuk, eta ezakit ze gehiago esan, ez zala beharrezkoa alakorik.